Azkaine, uztail astapeneko goiz batez. Patxi Etxartek bere 160 manes buru beltzak oinez borturatzen ditu Lajun mendira. Etzan hor, haugi, pasegileat txaka. Egun berezia, beti. Beha egoten gira egun hortaz beha gira, beti ardiak goiti eramaten ditugulaik. Bereko lanak hola irresten dira, eta behentzat ere bahatze poitaute hola. Badira bilagun onak direnak ala ere. Beraz borderko hori bat, horrek baitu 7 urte orain, eta gazte horrek marroin hori dena gorbeia jasa, eta hori 3 urtekoa da. Xaka, ken urti xaka? Pasari urti xaka! Batxe! Aurten hartaldeak eremu berri bat ezagutuko du, hartzainak etxola bat ahaberritu duelako, aspaldiko proiektua zonbait aste lehenago gauzatu dena. Jatorriz basen afartara, Patxik bere emaztearen aitaren segida hartu zuen duela 18 urte, baina beste ofizio bat badu ere. Baitut bi denbora oso, ganen dugu. Bat beraz hartzaina, eta bertzean ere kondu niz maestru gintzan hainiz. Ordean maestru gintzan, etxe antolaketetan hainiz, gehiago etxe zaharretan ahimatzen. Done baloitzune, Ziburu, Azkaine, Sarako inguru horietan biltzen dituzten egurrak dira. Eta nire horiek baliatzen ditut nire ofizioa indako. Konfinamendu garaian, arditegiaren ondoan segeria bat muntatu zuen. Gaur taula bereziak prestatzen ditu, mendian duen etxolaren ahaberritzeko. Lagungo mazeletan, alneriko sola, zen etxola zahar bat sola daitzen duguna hemen etxean. Eta hori, beraz bada proiektu bat horren gainean, hori ahimatzea, beraz teilatu berriz inbertzaio, paretak berdira berriz muntatu. Eta hortik landa korral bat egiten dugu. Beraz hor gaur egun, Donibane Leizuneko etxe baten hartutako pine horrekin, hainiz teilatuko egurreak prestatzen ari niz. Azken urte hauetan, Aran ederreko sola lujera eroria zen eta ez zuen gehiago teilaturik. Patxik egitura berpiztu ahal izan du, proiektu kolektibo bati esker. Ekain erditsutan gira, Azparneko CFA aprendiz formakuntzako 10 bat gazte mobilizatuak dira obren azken partearen zat. Arrizko murruak berriz sutik ezari eta teilatua eraikitzen dute. On a commencé à poser la volige et avant il y avait Patxi et Alan qui ont posé les lampboards. Et ensuite on va mettre une couche contre la pluie. Et ensuite on va mettre les lozes, des petites pierres assez fines et qui font un genre de tuiles mais bien plus épaisses. Hor intzinatu da, hala demora behar da, ikasten dute, ordean ez dira langileak dira, baina ez ofiziokoak. Beraz, behar zaila ikasi eta behar zaila erakutsi, behentzat ere erakarrik da profesionalki. Ce qu'on va faire, c'est que de cette planche-là, on va prendre une autre planche et on va venir mourir là. Etxolaren ondoan, korrale bat sortzen dute baita ere, ardientzat. Etapa guzietan parte hartu dute. Eta bururaino izan dira, zenta guai atxalian normalki harriak lausak pausatuko ditugu teilatun gainean, eta egan nahi du, borda pres dela baliatzeko. Azkaingo herriko etxeak ahaberritzeko baimena eman die, baita solatik hurbilden borda zahar baten harriak berrerabiltzeko aukera. Proiektua urte bat lehenago sortu zen, Azkaingo eta Donibane Lohitzuneko bi arkitekto gaztek bultzaturik. Ondare hau atxikitzeko eta biziarazteko helburuarekin. Tu fais un petit sens au moins. Ouais, ça te fait un peu ça te donne un peu plus. Ouais, complètement. Tu gagnes parce que là le vent dominant il est là en plus, parce que ça souffle fort. C'est super émouvant et en plus on a appris que c'est un des rêves dans la famille de Patxi et de sa femme, de son arrière-grand-père, de pouvoir restaurer cette cabane, donc c'est un super projet. Quand on parle de Basque, on pense forcément un peu à des bergers et c'était le dernier d'Asquin, comme le disait Emma, et donc pour nous c'était important qu'on réhabilite son chola et qu'il puisse avoir son troupeau ici sur la Rune et qui
puisse perpétuer la tradition du pastoralisme à Asquin. Tosh, Chaka, tosh. Chut. Allez, ça c'est Margator. Allez. Borturatzearentzat, obrak ez dira arrond bururatuak, baina sola eta batez ere korrala prest dira. Patxik ardiak beren eremu berrira eramaitea lortu du. Beste alderdian ginen orain arte, eta guain ala sola eta korrala menizanki nahi dituzke hemen usatu guain. Eta ordeon hor hartua eman diet gaur arribatzerakoan, behar goizean berriz pixkat eman diet, hola ohitura dezaten korralan txartzeko. Sola materiala biltzeko baliagarri izanen zaio, baina zonbait urteren buruan helburu alitaike sarako beste laborari batekin artzain baten aterbetzea bertan hartaldeak zaindu ditzan. Kargu garrantzitsua, mendiuntan nun turismoa azkarki emendatu den. Ez ginuke nahi eta ez dugu nahi. Bilakat dain mendi jostaili gisabako bat, ez da hori bakarrik. Gu bat dugu ala ere ofizio handi bat garbitze lan hori egiten da. Eta eskerrak ardiak eta kahalak eta behiak eta potiokak ere bat direla. Ez nuke zautu nahi bederen lagun hartzainik gabe. Augi! Sola edo arditegi aztarnak lekuko, lagun mendiak ardi anitz konda zituen lehen. Gaur milako bat baino gutiago dira, lan hori segituz Patxik hartzaingoa hemen bizirik atxikitzea laguntzen du.